Ez zaitez joan. Kaialini ez zaio agurtzea gustatzen. Zulo txiki bat sentitzen du bihotzean. Erlauntza tripan. Eta gogo izugarria guzkiari eskatzeko. Ez zaitez joan. Orduan, eguzkiak eguzkizpi batzuk gehiago asmatzen ditu eta Kaialini oparitzen dizkio. Baina gero, ezkutatu beharra du. Izan ere, Kaialini ez zaio agurtzea gustatzen. Pitzadura sentitzen du bihotzean. Eta igela tripan. Gogo izugarri handia jartzen du eta gogo handiz esaten dio neguari. Ez zaitez joan! Eta neguak, orduan, gordeta zeukan azken elur bola botatzen dio Kaialini. Baina, ondoren, joan beharra du. Izan ere, Kaialini ez zaio agurtzea gustatzen. Kolpetxoa sentitzen du bihotzean. Tximu bat tripan. Eta gogo izugarri handiz protesta egiten dio globoari. Ez zaitez joan! Globoak orduan, pixka bat gehiago gelditzea erabakitzen du. Kaialinekin urte betetzea luzeago ospatzeko. Baina ondoren, egan egin behar du. Izan ere, Kaialini ez zaio agurtzea gustatzen. Atximurga sentitzen du bihotzean. Kanguro bat tripan. Eta gogo izugarri handiz fuerte esaten dio hortzari. Ez zaitez joan! Orduan, hortzak, zirkuko ekeriorista trajea jantzi, eta jolasean aritzen da Kaialinentzat bakarrik. Baina ondoren, erori beharra du, izan ere. Kaialini ez zaio agurtzea gustatzen. Mina sentitzen du bihotzean, hartza tripan. Eta gogo handiz, behin eta berriro esaten dio espumari. Ez zaitez joan! Orduan, espumak burbuxa batzuk ateratzen ditu eta kilimak egiten dizkio Kaialini. Baina ondoren, joan egin behar du. Izan ere, Kaialini ez zaio agurtzea gustatzen. Bihotzean zauria sentitzen du. Hipopotamoa tripan. Eta gogo izugarria du trizikloari esateko. Ez zaitez joan! Orduan trizikloak Kaialinen kantu gogokoena jotzen du bozinarekin. Baina ondoren urrundu beharra du. Izan ere, Kaialini ez zaio agurtzea gustatzen. Atzamarkada sentitzen du bihotzean. Rinozerontea tripan. Eta gogo izugarri handia du autobusa komentzitzeko. Ez zaitez joan! Autobusak orduan, Kaialini barriarazi egiten dio. Barriarazi egiten du. Motorrarekin brum, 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 brum eginez. Baina ondoren, joan beharra du. Izan ere, Kaialini ez zaio agurtzea gustatzen. Putzu bat sentitzen du bihotzean, dinosaurioa tripan.
eta gogo handia du beraitari eskatzeko. Ez zaitez joan. Aita txokordua, irribarre egin, katxalinen onduan eseri, eta pixka batean berarekin gelditzen da. Baina ondoren, argia itzali behar du, eta joan beharra du. Izan ere,